Kaixo, ongietorriak saio berri batera, gaur maiatzak 23 ostirala bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Itziar eta Garga izango ditugu. Itziarrek eta Gargak BAM mugimendua aurkeztera datoz, burujabetzaren aldeko mugimendua. Eta bihar Tafallan 24an topaketa batzuk egingo dituzte honi forma emateko. Eta beste alde batetik, Carlos eta Jan izango ditugu. Aintzina biga ikuskizuna aurkeztera datoz. Maiatzaren 31an hemen Baluarten egingo dutena. Eta elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1634ko maiatzaren 23an Gatzaren matxinadaren buruak atxilotu zituzten Bilbon. Gau hartan etxetik irtetea ere debekatu zuten, heriotza zigorraren mehatxupean. 3 urte lehenago, 1631ko urtarrilaren 3an, Gatzaren prezioa 144 igo zuen errege dekretua indarrean jarri zuten Espainian. Monarkiak gainera Gatzaren monopolioa beretzat hartu zuen eta gordeta zeukaten gatz guztia emateko agindu zien bizkaitarrei. Janaria denboran gordetzeko oinarrizko lehengaia zen gatza, eta ordurarte gatza zein beste hainbat produkturekin modu askean salerosketan aritzeko eskubidea bermatzen zuten Bizkaiko foruek. Herritar askok armak hartu eta matxinada abiatu zuten honen aurka. Matxinadako buruak exekutatu egin zituzten, ihes egitea lortu zuten 3 salbu. Urte batzuk geroago, 1988ko maiatzaren 23an, Inglaterran LGTB mugimenduko 4 emakumek BBC-ren zuzeneko albistegian sartzea lortu zuten. Eskoletan zein argitalpenetan homosexualitatearen onarpena debekatzen zuen lege baten aurkako protesta izan zen. Ekintzailetako bat kameren kableetara kateatu zen eta naiz eta kamerek zuzenean ez zituzten erakutsi, beren oihuak entzun ziren. Egun berean, baina 1981an, Bizkaiko gobernu zibilaren egoitzan behiak sartzen saiatu ziren abeltzain bizkaitarrak. EHNeko kideak ziren eta esne eta haragiaren truke ordaintzen zizkieten prezio baxuen aurkako protesta zen. Poliziak borrakada hasi eta gomazko pilota jaurti amaitu zuen pertsona eta animalien aurka. Aurreko egunean, Donostian eta Iruñan 100 litro esne bota zituzten lurrera eta haragi-xerrak banatu zituzten euskal baserritarrek. Eta bukatzeko 2013ko maiatzaren 23an Inasako langileek herri harresia antolatu zuten Irurtzungo lantegiaren sarreran. Lantegiko makinak bertatik ateratzea ekiditeko. Donostiako herri harresiak inspiratuta, Inasako langileek borroka gogorra egin zuten hainbat astez, langile harresia sortuta. Aurreko urtean lantegiaren itxieraren berri eman zien zuzendaritzak, 115 pertsona langabeziara igorriz. Langileek defendatu zuten lantegia irekita mantentzeko aukera zegoela, eta hori bakarrik lortuko zela makinaria bertan mantentzen bazen. Hortaz, lantegia desmuntatzea oztopatzen saiatu ziren desobedientziaz eta babesa adierazten eta laguntzen zien herritar askoren babesarekin. Goazen gaurko dugun agenda errepasatzera. Gaur maiatzaren 23an, ostirala, goizeko 11etan bigarren zabalguneko eraikin adierazgarrien inguruko bisita gidatua egongo da Aitziber Imizkozen eskutik.
Iruñeko bigarren zabalgunearen eraikuntzan eta garapenean sartuko gara, eta 20. mendeko hasierako zabalkunde hori definitu zuten eraikinak ezagutuko ditugu. Hiriaren hazkundea eta modernizazioa markatu zuten arkitektura lorpenetan barrena ibiliko gara. Topagunea Basko Navarra eraikinean izango da, gaur egungo Zara arropa dendaren eraikinean goizeko 11:00. Ostiralean baita ere Arrosadiako liburutegi publikoan, arratsaldeko 6:00, maiatzean ipuinak ere dantzan izeneko ipuin kontaketa euskaraz Maitane Perezekin. Gaurko egunarekin bukatzeko klandestinak zikloa Argako pasabideetaraino iritsiko da. Hiriko artistei eta bereziki ezagutzen ez ditugunei balioa emateko saioa izango da. Bisita gidatua Orreaga etorbideko 2. zenbakitik abiatuko da. Ane Diez eta Ure Uraul historialari eta kultur dinamizatzaile feministak zuzenduta, eta Argako pasabideetan amaituko da. Estefania de Paz Asin aktorearen La Reina del Arga ikuskizunaren edizio berezi batekin. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Parlamentuak eszedentzia oldea geldiarazteko dekretu bat onartu du. Funtzionarioek 2 urtez egon beharko dute beren lanpostuan baimena eskatu ahal izan baino lehen. Eszedentziak bozkoitu egin dira azken 2 urteetan, eta 13% gain kostua izan dute langileek. Urtean batez beste 100 izatetik 500 izatera igaro da. Argazki nagusian, Pampako Lumaduden abiazio zizurreko ardoiko putzuan. Hori koloreko berrietan, alde batetik Unai Garzia Osasunako kapitainaren arabera, kontzientzia oso lasai dudala alde egiten dut. Beste alde batetik Flamenko on Fire programa 36 emanaldi. Jarraian tokiko arte garaikidea Ziudadelan. Eskuineko aldera bagoaz, alde batetik Israelgo talde batek Nafarroan kokatzea errefusatu du gobernuak. Beste alde batetik epe bat 588 administrari eta 52 atezain lanpostuarekin. Jarraian nekazaritzako elikagaien sektoreak 475 milioiko esportazioak egin ditu aurten. Bukatzeko, Ukrainiak eta Errusiak 1000 preso trukatzen dituzte bando bakoitzeko. Diario de Navarraren egunkarian, titular nagusian, epaileak Sánchezen anaia eta Extremadurako PSOEko burua bidali ditu aulkira. Presidentearen ahalbidearen ustezko laneko entxufea dela epaituko dira. Presidentearen ahaidearen ustezko laneko entxufea dela eta epaituko dira. Azalaren argazki nagusian, Iruñeko udalak egokitutako aparkalekurako sarbidea ikus dezakegu. Honen titularrean Liskarraren aparkalekua. Foru gobernuak 2,3 milioi eskatu dizkio Iruñeko udalari Trinitarios 2 disuazio aparkalekuaren orubea usurpatzeagatik. Beheko aldean, ezkerrean, Nana eta pasaportearen bulego mugikorra Nafarroako 24 herriri zerbitzua emateko. Eskuinekoan berriz, adituek mugazergen kolpea mugatzen dute eta inflazioa kontrolatutzat jotzen dute. Goiko aldeko berrietan, batetik Pampako Lumadunari Stop Nafarroan, bestetik Abanguardiako Flamenko on Fire bat. Azkenik Unai Garziaren zoriontasun gorritxoa. Gararen titular nagusian, kanpoko aholkularitza enpresa batek diseinatuko du plana 1000 milioi inbertitzeko. Finantzen Euskal Institutoak KPMG aholkularien esku utzi du industriara bideratuko diren zorpetze gehigarrizko 1000 milioietarako plana idaztea, EAJak, PSEek eta EH Bilduk babestu zutena. Bi argazki nagusietan, batean De Marcos dugu eta bestean Unai Garzia eta Luis Zabalza besarkada bat ematen. Titularrean De Marcos eta Unai Garzia bi erreferenteren agurra. Erdiko bi berrietan, goikoan Urtzi Urrutikoetxearen arabera, Israelgo enbaxadoreko 2 langile hil dituzte tiroz Washingtonen. Behekoan Asier beraren hitzak ditugu. Bukelek El Salvadorreko bere erregimen errepresiboarekin kritikoenetako bat atxilotu du.
Eskuineko berrian Aroztegiko protestak inprobisatuak zirela esan dute auzipetuek. B aldeko albistean, Europako finalaren balantze sutsuaren kontrapuntua. Erakundeen atseginaren aurrean EH Bilduk ekitaldi handien kostuak eta onurak aztertzea eskatu zuen, eta Bilboko auzo elkarteek euren haserrea azaldu zuten. Berriaren titular nagusian, hau irakur dezakegu. Aroztegiko auzipetuek berretsi dute desobedientzia zibil baketsua egin zutela. Baztango hirigintza proiektuaren aurkako protestengatik epaitzen ari diren 7 akusatuek deklaratu dute epaiaren aurrean. Garbine Elizegi alkateoiak bakarrik erantzun dio fiskalari. Erabat bidegabea izan da hemen egin den kontakizuna. Argazki nagusian, herritarrak Israelek suntsitutako eraikin bati begira atzo Gazairiko Al-Nasar kalean. Honen titularrean hau irakur dezakegu. Israelek beste operazio militar bat hasiko du Gaza iparraldean. Goiko aldean ikus dezakegun neska Maritania Silvero matematikaria da. Honen hitzetan gizarteari matematiken garrantzia helaraztea da gure lanaren parte. Beheko aldeko berrietan alde batetik koldo planaren arabera, normalizatu egingo dira bisitak ezkaban eskaera asko baitaude. Beste alde batetik Demaskosen hitzak ditugu, ez naiz etorria gure esatera, eskerrak ematera baizik. Jarraian Tubacexek hazkunde nabarmena iragarri du 2025erako. Gainera, soilik EHU siglak erabiliko ditu Euskal Herriko Unibertsitateak. Ondoren, 6 proiektu ikusgai egongo dira Ziudadelan. Amaitzeko, seaskaren baliabideak emendatzeko eskatu dute iparraldeko parlamentariek. Euskal Herria irratiari dagokionez, titular nagusian, Aroztegiko auzipetutakoek hitza hartzeko eguna. 4. eguna da gaur Aroztegiko 7 baztandarrek kontrako epaiketak. Lekukoen testigantzen ostean gaur Aroztegiko parajearen defentsan aritzeagatik zigortu nahi dituztenen txanda heldu da. Kalean gazte zein pentsionisten kolektiboek eman diete babesa. Eskuineko aldeko berrietan, goikoan haize berriak elkarteko Josu Alfaroren hitzetan, gure bailarak babestu behar ditugu proiektu energetiko handien aurrean. Haize berria plataformak Enigma Green Power enpresak Odieta, Olaibar, Anue eta Esteribar inguruan ezarri nahi dituen 7 parke eolikoek eragin ditzaketen kalteak salatu ditu berriki. Ekainaren 11an bukatzen da proiektuaren kontrako helegiteak aurkezteko epea. Behekoan Los Tigres del Nortetik Do Noutera 7 kantutan, Errintzi plazako Erreber musika oholtzan Ikerzia eta Inigo Pimulier izan ditugu. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Itziar eta Gargarekin gaude. BAM aurkeztera datozenak. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi. Zuei etortzeagatik, eta azaldu iguzu ezer den BAM. BAM oraindik ez da hola ezer, esan dezakegu da intentzio bat, edo sortu nahi den intentzio bat. 2024an hainbat esperientzia eta herri mugimenduan barne gauden esperientzia, desobedientzia, borroka molde guzti horien batuketen zerbait izan nahi du, ez? Badaramagu ja, bolada bat herri mugimenduko eragile ezberdinekin batzen, eta bai ikusi genuela badagola bai daudela askapen prozesu txiki asko, baina bakoitza bere esparruan oso atomizatuak, kasi besteekin edo saretu gabe edo kontaktuan izan gabe. Orduan, potentzialitate guzti hori batzeko
biharko egunean nola saretu, nola landu beste eragilekin, beste pertsona eta esperientzia guzti hauekin, eta Bai, izan ere hori laburbilduz burujabetzaren aldeko mugimendua da BAM, ambizioa duena herri mugimenduaren eragilentzako tresna bat edo bitarteko bat izatea, batez ere Euskal Herrian berez baden eta nahikoa heldua eta anitza den herri mugimendu bati tresnak eskaintzeko, saretzeko, elkarrezagutzeko eta elkarrekin zerbait egin ahal izateko. Eta noiz sortu zen hau egiteko ideia eta nondik dator behar hori edo? Ideia nik uste beti egon dela horrez. Nik uste orain gu eman dugun, edo denon artean eman nahi dugun pauso hau, aspalditik dagoela hor eragile askoren buruetan. Zakite gu garenik aitzindari hauek ez dut uste, ez da gutxiago ere. Bai eman dela jende askoren artean pauso hau, eta eguna edo fetxa edo lako zerbait ezin dizut jarritzen ikuste hola modu naturalean eman da eta ez dakit noiz hasi zen hasi hori, baina bai bihartik aurrera espero ditugula holako fruitu txiki horiek, saretze orokor hori eta hori. Gainera hartu ditugu azken boladan, jente askorekin Euskal Herri osoan kafe asko, garagardo asko, eta ekarpen asko jaso ditugu, zeintzu direnez, Euskal Herriko herri mugimenduak dituen beharrak, ideiak jaso ditugu, eta ez guzti horrekin guztion artean joan gara apurtxo bat marrazten zer egin daitekeen, herri mugimenduari laguntzeko, eraginkortzeko, ez gatoz inolaz ere esateko herri mugimenduari zer egin behar duen, baizik eta alderantziz, herri mugimenduak guri esan diezagula, zeintzu diren beharrak eta danon artean behar horiei erantzuteko estrategiak edo definitzea. Eta sortzea erabaki zenutenetik, nola eman diozue forma, zeintzuk dira markatu dituzen helburuak, nahiak? Helburuak eta nahiak pixkat bota ditugu orain. Helburua da, askapen prozesu hontan, Euskal Herrian ematen diren askapen prozesu guzti hauek, bai euskaratik, feminismotik, amalurratik, saretuta dauden edo saretu nahi ditugun guzti hauek jartzea olako klabija mankomun batean. Askotan askapen prozesu txiki guzti hauek daude askapen prozesu orokor baten barruan edo gutxienez bai periferian. Orduan, jartzea klabija berdinean kohesionatuta eta modu koherente batean lan egiten uste dut dela garrantzitsua, batzen gintuen ardura edo kezka bat zela eragile askoei, eta horregatik sortzen da hau. Izan ere, BAM-en helburuaren adibiderik argiena da bihar martxan jartzeko, asmoa daukaguna dela goizean egongo dira arlo-sarloko bilkurak, eta horrek esan nahi du, zerrendatu ditugu biharko 15 arlo, egon badaude arlo gehiago, denbora eta bitarteko faltagatik bihar ez ditugunak antolatuko, baina datorren jendearen arabera posible izango dela horiek antolatzea ere, eta dira, zerrendatuko dituto lan jakitun egoteko, dira herri boterea, elikadura, energia, telekomunikabideak eta teknologia, ekonomia sozial eraldatzailea, euskara, lurraren defentsa, hezkuntza, feminismoa, zaintza komunitarioa, komunikabideak eure bakarrik, etxebizitza, jai herrikoiak eta osasuna. Eta esan bezala hori badaude beste arlo, izenburuak ere azkenean ez gara tematzen ere, bakoitzak izenburu ezberdinak jarri aldio arloari, berez horik arlo bakoitzak ere eztabaidatu dezala, baina helburua da arlo horiek banaka bilduko dira eta gu proposatuko ditugu 3 galdera horien inguruan hitz egiteko, baina beti ere galdera horiek dira
eztabaidari laguntzeko euskarriak besterik ez, gero bakoitzak erabaki dezake ere nola bideratu eztabaida, baina izango lirateke bata nola gaude gure eragilean eta zeintzu diren gure beharrak, bigarrena nola gaude gure arloan eta ea elkar ezagutzen dugun eta nola eragin dezakegun, eta hirugarrena daia gehiago sakontzeko norabide horretan, gure eragiletik ze ekarpen egin aldiogu, Garrak esan duen moduan, askapen mugimenduari edo burujabetzari, herri botereari gure arlotik, adibidez, feminismotik Euskal Herri osoan saretzen baldin bagara, ze ekarpen egin aldiogu, eta izan ere feminismoan bada Euskal Herri mailan saretze bat, baina akaso egun puntualetan bakarrik erabiltzen dena, martxoaren 8, Sarraren 25, eta hau bada, arlo horretan adibidez, saretxe hori bada, baina agian garatzeko aukera dago. Beste arlo batzuetan, elikaduran gehiago herrialdeka bai, baina ez dago Euskal Herri mailan saretze bat, ez dugu elkar ezagutzen, hor tresna izateko, eta helburua da gainera bihar hasia jartzen dugu, biadanik apuntatu den jende kopurua ikusita, nik uste, azteko moduan ekimen polita izango dela. Berrun baino gehiago, Bai, hor bilkuretarako, gero, egunen zehar, gero kontatuko duzu, gauzak eta lan, baina, bai, hasi polit bat jartzeko eguna izan daiteke bihar, eta hortik aurrera, bertaratzen den jendeak horrela erabakitzen badu, joan gaitezkeia forma gehiago ematen, ez horretik galdetzen duzunean zer da, bam oraindik ez da, bihar gauzak ondatara askero izango da. Ideia bat da. Eta bihar egingo zu elkarrizketa baten modukoa ezakit arlo guztietako ordezkariekin, edo? Egingo dira olako bideo txikiak, etortzen dien ordezkari batzuekin saiatuko garela olako elkarrizketa txikiak egiten eta olako bideoak saretarako eta gero bukaeran daukagun itxiera ekitaldirako jartzeko pixkat. Eta egun osoko bideoak eta grabaketak eta olako egingo da. Oraindik daukagu detaile batzuk izteko, baina emango diogu olako zera berezi bat. Eta arloetan gero, dira bitartekoak egingo ditugunak, zabalpenerako eta olan, baina berez arloetan izango dira mailak, arloka eta hor gai hauen inguruan eztabaidatzeko, ondorioak ataratzeko, badago olako metodologia bat lagungarri izateko eztabaida, eta eraginkorra izateko eztabaida, eta hor ariketekin eta nahi baldin bada erabiltzeko, bestera batera egin nahi bada. Eta gero publikora zabaldua egongo da? Zakit edo non joan daiteken... Ondoren, gero, topaketak irekiak dira, zerrenda bat ireki dugu sareetan dagoena izena emateko guk ere aurretiaz antolatzeko, zenbait jende egongo da arloetan, zenbait jende etorriko da Baskarira, erosketak egiteko eta baina berez erabat irekiak dira, egunean bertan hurbildu gaitezke, begiratu kuskuseatu arloak eta animatu mai batera edo bestera irekia da. Jendearen kontrol minimo bat eramateko, batez ere jakiteko ere edo gutxi etortzen diren eta hori ere baloratzeko, baina badirudi kopurua nahiko polita dela, 200 pertsona baino gehiago ja daude tematikaren batean inskribatuta. Orduan kontrol hori ere infrastrukturaren aldetik kudeatzeko eta berak esan duen bezala Baskaria eta jende guzti hori kontutan izan behar da. Eta bihartik aurrera, dena ondo ateratzen bada, espero dugula baiet, nola moldatuko zarete batzakitaren beste mugimendu elkarlanean aritzeko? Batzordeak sortuko dituzue, hor daude ideia asko, oso galdera ona da, uste dut ez zudala erantzungo oso ongi orain, zergatik zeren. Ideia da saretzea, baina ez dakigu ze forma izango duen momentuz sare hori. Bai daudela mahai gainean metodologia klasikoagoak, beste batzuk beste modu batekoak, baina bai ideia dela auzo eta herri guztietara eramatea, hiriburuetara ematea, Euskal Herri ikuspegia izatea, euskalduna izatea, nazio mailako zerbait
osare bat izan nahi du. Hori bai dagoela hor pixkat borborka eta orokorrean konpartitzen den zerbait bada. Bai, gainera, polita dena niretzako orain arte horre saretzen hasiak garen jende horren artean da, ideia haman komun batzuen barruan, korronte politiko ezberdinen parte ere izan gaitezkela, baina ulertzen dugula elkarlanean dagoela indarra, eta horregatik garrantzi handia ematen diogu sarea hitzari, mantendu nahi dugulako azken finean bakoitzak bere eragilean duen autonomia, dituen aldarrikapenak, dituen bitartekoak, danak direlako zilegi, eta aldiz, jakin dezagula, bakoitzak bere askatasun hori mantenduta, nola egin dezakegu elkarrekin are indartsuagoak izateko, eta ordan gogo horretatik abiatzen gara, ordan antolakuntzan nola izango den, egia da, igual Euskal Herrian ohituagoak egon izan gara horrelako estruktura zurrunagoekin, baina orain asmoa da, ikasi dezagun, esan bezala bakoitzaren autonomia mantentzen, baina elkarrekin saretzen eta elkarrera egiten. Nola eman bultzada hori, elkarrekin saretzen, elkar zaintzeko, elkar borrokatzeko, desobeditzeko eta bar. Eta uste duzue bihar, ezakit oinarri batzuk finkatuko dituzuela? Bai, nik uste baietz. Nik uste jendea, uste dute, asaldu dela, nola bai, jendea dago klabija batekin, gutxienez aber zer den hau ikusteko, dene pertsona, arko politiko guztiko pertsona nik uste hurbiluko direla ere bai. Ikusiko dugu, baina nik uste klabija batekin edo txik batekin aterako dela jendea hau bere haien auzotara eramateko edo gutxienez harreman horiek elkar banatzeko eta saretzeko, izateko, holako... Eta ilusio polit bat, nabaritzen da hor, azkenan izan dira garai batzuk apurtxo bat, nahiko polarizatu dagoen dela, herri mugimendua Euskal Herrian, eta beharra dago ere, positibotik eragiteko eta batzeko gogo hori, beti daukagu eredu gisa iraultza txikien akanpada, oso ekimen polita eta positiboa izan dela, eta portzat adibide horretatik tirak esaten genuen, oso polita iraultza txikien akanpada, eta horren planteatuko dugu, hortik aurrera nola joan, eta batzeaz gain zer egin dezakegun elkarrekin. Bai. Eta biharko egunarentzako presta duzu egitara zabala, ez da? Bai. Azaldu pixkatxo bat. Nahiko potentea, esango nuke ni. Badago, irekitzen da holako ekitalde txiki batekin, txupinazoarekin edo, hasten da azokarekin, bertako produktuko azokak, bai amarterritan, bai elikaduraren aldetik, bai arroparen aldetik, nahiko txukunen ikuste gelditu dela azokak, bai edo autoekoiztutako produktuen trukaketa hori. Egongo da ere 11etan uste dut irekitzen dela aurrentzako txiki txoko edo lako... Txikien asanblada. Bai, txikien asanblada moduko bat. Oso egitaragoa polita da, zen dauka egun osoko... Bai, bota igual... Bai, planteatzen eta portzat, alde batetik asmoa zen, gurasoak bilkuretara joan alizateko, aurren zaintza ziurtatzea, baina gure hartan hitz egiten genuen, ez dugu nahi ere umeak hor aparkatu eta besterik gabe. Aurreskola bat ez genuen nahi, solako zen. Bai, orban aizialdi ezitzai bezalako gauzak egiteko gogoa da zegoen, eta orban hori, 11etatik ordu biak arte, egongo dira horre hainbat begirale edo lagunekin, eta egongo dira, azpiko dira mugimendu jolasekin, gero, ipuin kontalari bat egongo da, baina beti ere apurtxo bat, gai herrikoien inguruan, eta holan, gero egongo dute olagarroaren jolasa, norbere auzoa edo herria, deskribatzeko, eta holan, 11etako egingo dute, eta gero azokatik txangoa, eta gero dan artean mural bat emargoztuko dute, hor amesten duten Euskal Herria irudikatzeko edo lan, eta gero danak baskaltzea. Eta Baskarian, egongo da, konspirazio Baskaria ditu diogu, eta horrelako ariketa bat egongo da, elkarre ezagutzeko eta jarraitzeko goizean bilkuretan hasi dugune ariketa hori. Bai, ez, zin maz, bestetik, askotan, igual herri honetan,
jota esek uste dut botatzen zuela beste unean, mahai baten inguruan sortatu direla idei eroenak, eraginkorrenak, eta desobedientziaren aldetik ere igual politenak edo bateratzaileenak edo mahai baten inguruan, ardo eta gazta baten inguruan, eta ideia horrekin sortu benen pixkat, ez? Eta gero, Baskal ostean, dago lan eguneko beste eskaintza polit bat, direla nazioarteko konferentziak. Orduan, bi konferentzia dira, eta hasiera batean biak jarri genituen arratzaldeko 5:00. Baina, kontua da, jente asko esan digula, jo, ez interesgarriak biak zepena aukeratu behar izatea, eta azkenan, eskaera hori erantzuten moldatu genuen ordutegia, eta orduan horraik karteletik ohartxoa jakiteko aldatu dela, 4:00 hasiko da lehenengo hitzaldia dela desobedientzia eta ekintza zuzenaren eraginkortasunaren inguruan, eta parte hartuko dute besteak beste, etorko dira Kataluniako CDR-etik, Frantziatik 79 errepidearen kontrako mugimendua, Marinaledakoak ere egongo dira, eta Euskal Herritik errezeten liburuaren aurkezpena egongo dut ere. Eta gero dago 6:00 demokrazia komunala eta herri boterearen inguruko konferentzia, eta horre gonbidatuak izango dira Filipinas, Kuba, Andaluzia berriz ere, eta baten bat azten dudala uste dut, baina bueno, Filipinas, Kuba, eta Argentinakoak. Eta hori da, ezakite, adibide moduan beste lurraldeetan nola antolatu diren? Hori, badira, danak bakoitzak bere erara, proiektuak edo borrokak edo... Esperientziak ere elkarbanatzeko beraiekin, perspektiba internazionalista batetik, eta... Ere ideiak igual... Bai, eta haien egoera, bertako egoerak ere ulertzeko, jakiteko, askotan komunikabide hor dago ere tematika bat, ez? Komunikabideak eta askotan iristen zaizkigun komunikabideetatik diskurtsoa edo irakurketa nahiko biziatua dago, edo ez da horren besteko realitateari ez dio eusten, eta bertako zuzeneko esperientzia eta informazio trasbase hori ere izateko. Lehenengo pentsatzen orduan hobeto jarko da informazioa, ez? Bai, hori da. Eta, egitarau zagoela prestatu duzue, mundu guztiarentzat, eta Tafallan izango da, ez? Zergatik Tafallan? Esaldiak kantak dioen moduan, no? Iora Tafalla jero Euskal Herria, si kanta Tafalla kanta Euskal Herria, eta esatu dugu, si lucha Tafalla, lucha Euskal Herria. Eta ze lekutan konkretuki izango da? Lekua, mapa justu entzute herriko plazetan. Herriko plazan dira holan ekimen gehienak. Gero plaza honan badago beste plazan, merkatuaren plaza edo esaten diotena, hor normalan merkadilloak eta jartzen dituzte, eta horri izango dira bilkurak. Eta gero Baskaria hor plaza ondoan bebai, orduan herriko plazara bertan topatuko. Bai, dago justu erdian, gutxi gora bera, ez? Bai. Primeran, eta, jabukatzeko, ezakit, espero duzue biharko egunaz? Zer espero dugun? Jendea, klabija eta txipe hortan ateratzea, ondi pasatzea, esperientzia polita izatea, joatea etxera eragile zein pertsona guztiak olako run horrekin hemendikan zerbait ateratzen dunik eta atera daiteke Euskal Herrian elkarbanatzeko eta pixkat horrela, ez? Herri mugimendutik nola modu kohesionatu batean eragin Euskal Herri mailan. Eta kideatek dioen moduan, ez, biharrez, garrak esan duen guztia gain, etxeko lanekin ateratzea bertatik, eta nolabait kapazagaren bide horri bat marrazten hasteko elkarrekin, arlo esarlo eta arlo guztiak elkarrekin, ekarpena egiteko, ez, Euskal Herriko burujabetzari, herri boterea, ez, betik eraikitzeko, eta urren urtean dana ondo badoa, topaketa handiagoak eta eraginkorragoak antolatzeko ambizioa. Primeran, bikote eta hemen zaudetela probestuz, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, jendeari zerbait esan, deialdia egin, ezakit? Bai, animatzea, hurbiltzea, badago mundu guztiendako lekua, txikiendako, helduendako, eta animatzera. Bihar hasiko gara Marte erditan, gutxi gora bera, eta orduan
animatzea, ez? Eta Jendea esan bezala, hurbiltzea. azken ordura arte hurbildu ahal izango direla, eta lehen ez dugu aipatu, baina bueno, Baskaria ere bertako produktuekin izango da, txikientzako menua, menu veganoa ere, aukera polita izango dela ere elkar ezagutzeko. Gainera, eguraldia lagunduko gaitu, osea que larun bata pasatzeko Eta nahi duena gainera, guk ez ditugu kontzertuak antolatu, baina gero Tafallan badaude horre kontzertu batzuk eta laro, parranda nahi duenarentzat gero, bada giro. Bueno, dena alde duzue orduan, zuei ere eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta espero dugu biharko eguna oso ongi joatea eta egunaz gozatzea ere. Eskerrik asko zuei. Bueno, mila esker eta ondo segi. Eskerrik asko. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, ostirala, egun senti goibel eta umelaren ostean, arratsaldean argitzera egingo du. Goizean hodeiak nagusituko dira eta ez da baztertzen euri txikia edo sirimiri pixka bat egitea, batez ere kantauri isurialdean. Arratsaldean ordea atertu eta hodeitza saretzen hasiko da. Ostarte zabalak ikusiko ditugu leku askotan eta hegoaldean eguzkitsu egongo da. Temperatura maksimoak 17-20 gradu artekoak izango dira eta ipar-mendebaldeko haize fina ibiliko da, batez ere arratsaldean eta barnealdean, bereziki Nafarroan. Larunbatean itxura polita hartuko du eguraldiak eta temperaturak apur bat gora egingo du. Goizaldean behe-lainoa sor daiteke eta kantauri isurialdeko hainbat bailaratan behe-hodei dezenterekin esnatuko da eguna, batez ere ekialdean. Alabaina goizean hodeitza saretuz joango da eta eguzkitsu gelditu arte. Haizea ahul ibiliko da eta eguerditik aurrera ipar ukitua hartuko du. Temperatura maksimoak 18-22 gradu artekoak izango dira. Igandean goizean udaberriko giro dotorea, arratsaldeak aurrera egin ahala hodeiak ugarituz. Egun sentiko behe-lainoa desegin ostean eguzkitsu egongo da, goi hodeien zentzelada batzuekin. Arratsaldean ordea ipar-mendebaldeko haizearekin hodeitza saretuz joango da mendebaldetik eta iluntzerako zerua lainotuta geldituko da. Baliteke zapadarreren bat botatzea. Temperatura maksimoak oro har 18-22 gradu artekoak izango dira eta Ebro ibarrean zertxobait altuagoak. Bezala orain Carlos eta Joanekin gaude, zer moduz, kaixo? Kaixo, egunon. Kaixo, berdin. Bueno, Aintzina Biga ikuskizuna orkestera zatozte, ez da, 31an hemen Baluarten egingo duzuena, eta bueno, zertan datza ikuskizuna kontatu eguzue. Bai, ordin Aintzina Biga ikusgarria Aintzindai elkarteak ekarten du, eta Aintzindai elkartean bagira 15 herri, eta herrialde diagnostiko batetaik sortu zen proiektua. Eta noiztik egiten duzu ikuskizun hau? Badu urtea hasi girela lanean, lehenik asmatu dugu konzeptua, zer egin nahi genuen, eta gero konzeptua egin ondoren gure artean artista batzuk lan egin dugu asmatzeko kantuak eta dantzak eta antzerkilariak berek moldatu dute antzerki agertzen diren gauzak.
Eta Aintzina Herri Elkarteak zertarako sortu zen ikuskizun hau osatzeko edo aurretik ez dakit beste kontu batzuk egiteko? Nahi genuen, diagnostiko hortan agertu zen gazteek, Xuberoan 15 herri baditu gure elkartean. Eta gazteek nahi zuten zerbait egin dezagun elkartzeko eta elgarrekin zerbaiten egiteko. Besteran herrietan ari dira dantzan, baina ez dira elkar ezagutzen, eta hola harreman bat sortzen genuen eta proiektu orokor batekin. Eta duela urte bat dena asmatu genuen eta gero hasi gira lanian eta oai badu apirilaren 19an lehena eman dugu Maulen. Eta zuentzako zein da kulturaren garrantzia? Garrantzia handiena da hizkuntza. Hizkuntza xuberotarrez dena egiten dugu. Eta guretako hoi da bultzatzia hizkuntza eta ere bai erakustea euskal ikuskizun bat edo ikusgarri bat ahaldela euskaraz egiten, handia izanagatik erakusten ahaldela denetan eta Frantzian edo Espainian eta denetan badira ikusgarri handiak eta guk nahi genuen ikusgarri handi bat erakutsi eta dinamika handiarekin eta profesional gisan eraman han eta hor eta harreman bat sortzez herri aldetan. Eta nola moldatu zineten hainbeste herri batera ikuskizuna osatzeko? Ordin, galdera bat egin genuen, hola orokorki, galdetu genuen, nor nahi du parte hartu antzerkian, edo kantuan, edo dantzan, eta galdera hori erantzun bat eman zuten, bakotxak erantzun bat eman zuen, bere izena emaitez, eta hola taldeak egin ditugu. Eta ez dira taldeka kantariak, badira kantari direnak, hor 28 kantari bagira, hor badira talde desberdinetako kantariak, denak oso ona dira, bena talde orokor bat 28ekin egiten dugu. Eta aldiz badira han eta hor kantaldietan eta ari direnak ere bai. Bena hor, pixka bat dantza eta antzerki eta denetan hola izan da, harreman bat sortu gure artean eta plantatu Xuberoko ikuskizun handi bat denen artean. Osa, bakoitzak bere nahiak ezartzen zituen eta horren arabera talde ezberdinak egin ditu. Bai, hori da. Eta zoin aldiz Zumaitek dantzari onak ziren eta antzerkian parte hartu dute. Nahi zuten ikusi pixka bat antzerki mundua bai gaztek, gehienak gazteak dira. Behar zen ukan 18 urte, utxenik, eta dantzariak 18 urte eta 30 urte artekoak dira denak. Eta antzerkian ere bai gazteak dira gehienak. Eta kantuan bagira zonbait bi generazionekoak. Bena bestelan orokorki gazteak dira guzienak. Osea, holtza gainean jende pila egon. Bai, hori da, jende pila bat agertzen da holtza gainean. Ez da ikusten holako ikusgarri gutxi ikusten da, esaten nuen bezala, gutxi agertzen da. Xuberoan baditu pastoralak eta maskaradak, anitz gutxiago dira holtzan. Eta hor, hola izan da, izenak eman dituzte, eta horren abera egin dugu gure ikuskizuna eta asmatu ere bai. Eta Xuberoko dinamika handi bat ekartzen dugu eta agertzen dugu holtzan eta harremanak ere bai sortzez esaten nuen bezala. Han eta hor ibiten giren gunetan. Eta ikuskizunean zer ikusiko dugu? Horren, 3 partetan da ikuskizuna. Lehen partean erakusten da nola egiten dugun badiren desafioak herrien artean
Xuberroan, eta nola badiren kompetizio manera bat, bai pastoral, bai maskaradetan, zoin hobe ari gira, eta hola da, bena indare maiten du, zoin hobeka horrek. Eta bigeren irakurketa batetan bada kompetizio hori munduan zehar, zer ekarten duen, eta gerla eta holako ekarten du, eta gogozkatze bat bada hori buruz kompetizioa. Ez da beti ona. Herrien artean lehiaketa bat egiten du. Bai, herrien artean, edo herrialde edo erresumen artean, bigeren erakurketan, badira kompetizio hori eta bada ere bai pixka bat ekarten du momentuka gauza gastuak ere bai, onak badira nena bai gastuak ere. Gero bigeren parte bat bada hor transmisioa erakusten dugu, transmisioa nola den, nola bere gauza onak hori erakusten ditugu, transmisioa horrenak ez ditugu kontatzen, erakusten dugu dantza, han eta hor, herrietan eta hola agertzen ditugu sorkuntzak ere bai. Eta transmisione hori erakusten dugu ongi, pentsatzen dut. Eta, antzerkiko taldeak jarrek egiten du transmisione hortan, bena badira, zoin aldiz badira, gazte eta zaharen arteko gudukak ere bai, pixka bat, zaharek leku sobera hartzen edo, bakizu, eta hori erakusten du, umore handian erakusten dute, sekulan kalterik egin gabe eta ongi ulertzen dugu denen artean eta harreman ona dugu bardi. Eta hirugeren partea da, hirugeren partean erakusten dugu harremana. Harremana gure artean, gazten artean, ezagutzen ez dira, zoen aldiz, ez ziren ezagutzen, ez zuten proiekturik egiten elgarekin. Harreman hori sortzen dute proiektu orokor batekin. Eta harremana bai, nahi dugu harremana sortu, joaiten giren lekuetan, eta hemen Iruñan eta Goita Hamekan eta Otzadar taldea gure laguntzaile izanen da, eta harreman ona zuten, jadanik Larrañeko herriarekin, eta hor nahi dugu bai bultzatu pixka bat agasaten ebiliko gira, eta hola harremanak hanko elkartekin eta hemengo elkartekin eta herriko etxekin ere bai, zen eta ber herrialde, ber Euskal Herria dugu. Osea, joaten zareten leku bakoitzera, ezakit elkarte batekin jartzen zarete harremanetan, eta horiekin ikuskizunaren hirugarren partea egiten duzu hori elkarlanean? Bai, antolakuntza egiten dugu, herriko etxekin lehen harremana egin dugu eta elkartekin. Eta onarturik izan dira proiektua, gero elkartekin ere bai egin dugu, elgarekin lotura baginuen elkartea eta herrikotxea ikusi dugu, eta elkarrekin proiektua eramaiten dugu. Hemen berdin da, Otzadar taldearekin egiten dugu, proiektua eramaiten dugu elgarekin, eta herrikotxea dugu gure laguntzaile. Eta hori da garantzitsu handi ekarten du guretako bai, heltzen girelarik, herrikotxea hor da gurekin, eta elkarteak bai, eta gero, hirugeren partean besta egiten ahal dugu, bai, elkarteko gazteekin eta gazteak harremanetan sartzen ahal dira. Hori da momentu goxoak pasatzea ere bai, ikuskizuna pasatu eta. Osea, orduan, ikuskizuna leku ezberdin bakoitzean ezberdina da, ez? Hirugarren parte hori... Hirugeren partea bai, hirugeren partea harremanak badira, berren artekoak badira, gazten artean egiten dute besta, ikuskizuna pasatu eta besta egiten dut, eta bernetan eta kantuzari dira, eta pixka bat edaten, eta hola. Bena hor, harremana sortuko dute gazte desberdinekin ere, bai, izan dadin hemen edo agasaten. Eta, ongi da, pentsatzen dut hola elkar ezagutzea. Bai, oso ekimen polita da. Bai. Eta bigarren partean ere siberotar dantza ikusteko aukera izango dugu, ezta? Nolakoa da dantza hau? Hori, dantzak sorkuntzak badira, sorkuntza
Gaztek bek asmatu dituzte, sorkuntzak Xuberoko dantza puntu tradizionaletaik egitez. Eta badira godalet dantza, badira beste sorkuntzak ere bai, bada kontemporeno pixka bat, gutxi, bena pixka bat bada, eta bena dena da Xuberotar puntu tradizionalaren inguruan. Eta ikusten delarik berrogeita hamar dantzari holtzan, handia da eta denak elgarrekin eta efektu handia ekartzen du eszenatokian. Eta guztia prestatzeko zenbat denbora paro duzue? Badu urte bat ari girela hortan lanin, urtea pasatu dugu eta astero dantzariak ari ziren. Hiru partetan ari ziren, denak hasi gira gero, denak urte bukaeran hor hasi ginen denak elgarrekin. Lehenik hasi ziren taldeka eta gero denak elgarrekin. Eta ikuskizunak noiz hasi zineten egiten eta non egon zarete? Ordin, ikuskizuna hasi ginen apirilaren hemeretzian Maulen, Jai Alaian eman ginuen. Hor, 2 hilabete lehen, 1500 jende baziren. Zen tokirik, lekurik, denak Xuberoan nahi zuten ikuskari hoi. Eta oso ondo pasatu da. Eta gero izan gira maiaz lehenian miaritzen, Gare du Midi deitzen den tokian. Hor 1300 jende izan dira, bete-betia zen. Eta kostaldean holako jendea izatea oso pozik ginen, eta tokia bai oso ona da, baluarte bezala, bakizu ongi ikusten den leku bat da, dena ongi entzuten eta ikusten eta dena. Hor grabatu izan zen ere bai, telebistak. Eta gero, oai arrasaten emanen dugu, bihar arrasaten emanen dugu, horre, jendea etoriko da, pentsatzen dut, kasik denak saldiak dira. Eta gero, ondoko astean heben gira, baluarten eta nafartarekin, pozik. Eta momentuz ze harrera izan du jendeak? Harrera ona, deneta maitatu dute, zinez maitatu dute, eta jende batzuk ikusi dute, eta berriz etorri dira edo miaritzera. Zomait etorriko dira honat, Xuberotik etorriko dira, badakit, etorriko direla baluarteak. Eta azkena, emanen dugu uztailaren 12an, ataratzeko frontoian, edo plazan emanen dugu, kanpoan. Eta hortik aurrera, zerbait pentsatu duzue? Ordin, aurrera hor bukatzen dugu. Behar zuen momentu bat ez bukatu eta jende asko bat dira. Jende asko lan egiten dute eta besteak ikasketetan eta badira, asko gazteak dira, aniz gazte behitia. Eta hola esan ginuen, kenen genuen aukera maiteko beste tokizo maitetan, hola esan genuen, bukatzen dugu uztailan. Eta gero berantxago, joaiten gira talde batekin, elkarteko talde 10 dantzariekin, eta Euskal Astea egiten dugu Argentinan. Hor joanen gira Urian eta 10 dantzariekin eta han eginen dugu astia, Euskal Astea, Tandilen eta gero berriz 5 egunez Mar del Platan eta gero etorriko dira berriz Xubero alat. Eta hoi da gure proiektua, elkarteko proiektua ondotik heltzen dena, proiektu ona da, ebai, zen eta eginen dugu ordu batez dantza, eta gero eta formakuntza bat ebai eginen dugu, Xuberotar dantza. Eta imigrazionetiz geroz ez da izan
Xuberotar talderik Argentinan. Eta hortako pozik gira, eta elkarteko kide lan egin duten gehienak dira, eta dantzari honak, eta margoriekin joanen gira gero eta Argentinat. Eta horrek ere prestakizun handia Bordin, bai, hau bukatu eta hoi prestatzen dugu joaiteko, bai. Osea, elkartean gauzak egiten jarraituko duzu, Bai, eta trunkaketak egiten ditugu hauren artean, ere bai. Eta, gehienak elkartekoak gazteak dira, ni zaharena, eta nik datorren urtean esan diet, eta telebistan aitzinean eraiten dut utziko duten karteleen dakarigoa. Hor egongo naiz behar bada laguntza edo hola bakizu elkartean administrazio kontseiluan edo hola, bena ene tokia utziko dut gaztek ederki eramanen dute, eta horako proiektuan ikusten dute zer den gauza ondien eramaitia, hareman horren sortzia, eta pentsatzen dut gogo hobez aiko direla lan hortan gero gazte horiek. Eta, bueno, 31-ara bueltatuta, zer da espero duzuena 31-az eta Iruñeko jendeaz? 31 nahi genuke etor dedin jendea baluartea, zen eta Xuberotarez eginen dugu ikusgarria edo ikuskizuna, bena dantzak unibertsalak dira, dantza ona delaik irlandesak edo ikusten direlarik berogei dantzarik ikusi ditut irlandesak dantzan berogei dantzari, hemen eta Las Vegasen ikusi ditut, bena ez duzu beharrik esplikazio edo dena eder delarik unibertsala da dantza. Eta jaia eta pasatzen da zerbait, kantua berdin da. Eta, momentu goxo baten pasatzeko, ikusteko zer den kultura orokorki, kultura unibertsala da, eta ez du behar trabarik ukan ez mintzaje edo denetan, nik pentsatzen dut eta maite dut denen ikustea, eta alde hortarik behar da ikusi ebai aitzina biga. Bueno, bikoteia bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, jendeari zerbait esan, gonbidapena luzatu. Nahi badu zerbait. Ez, ongi da, janduen guztia, ongi da. Nik uste, gonbidapena ez dela bakarrik Iruñeko jendeari helerazia, baizik eta Nafarroako jende guztiari ere bai. Osea, batzutan badugu Iruñe zentrismoa edo halako zerbait, eta nik uste, Nafarroan badia jaialdi honekin disfrutatuko duen jende asko. Eta bai Tafaia, bai Tutera, bai Baztan, bai Leitzaldeko jendea ere gozatuko duela jaialdi honekin, ez? Eta nik uste merezi duela etortzea Iruñera egun horretan gure kulturaz, azken finean gure kultura da, disfrutatzera. Bueno, incluso Nafarroako kanpoko jendeari Ere, bai, Gipuzko aldeko eta, edo nor. Osea, ez dadila geratu hau Iruñeko gauza bat bezala, baizik eta zabalduta dagoela edo norri. Primeran, bikote mila esker zuei, gurera etortzeagatik eta ikuskizuna azaltzeagatik, eta ea zer moduz joaten den. Ederki, eskerrik asko zuei. Bueno, ondo segi. Agur. Gaurko hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu ona pasa, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.